Kaixo! Gaur itsas animalien bilduman, itsas izarra, izurdea, itsasaldia eta marmoka ezagutuko ditugu. Goazen ba! Kaixo, itsas izarra naiz. Itsas animalia naiz. 5 beso ditut, baina baditut lagun batzuk beso gehiago dituztenak. Batzuek 20 beso baino gehiago dituzte. Beste batzuek 40 beso ere. Aho handia daukat gorputzaren erdian. Nire besoak bentosak dituzte. Horrela, janariari eutsi diezaioket, baita ur azpian dauden harriei heldu ere. Ez dut sudurrik. Eta sinestezina bada ere, itsaso azpian usaindu dezaket. Itsas izar asko kolore distiratsukoak gara. Laranjak, gorriak, arrosak edo horiak. Beste batzuek berriz, kolore itzalikoak, marroiak edo grisak adibidez. Normalean, 10 urte inguru bizi izaten gara. Baina gutako batzuk 30 urte bete arte bizi gaitezke. Munduko itsaso guztietan aurkituko gaituzu. Baina ezin naiz ur gezan bizi? Horrek esan nahi du, ezin naizela ibaietan edo lakuetan bizi, bakarrik itsasoetan. Arnasa hartzeko itsasoan egon behar dut. Itsasotik ateratzen banauzu, ezin dut arnasik hartu. Beraz, mesedez, itsasoan ikusten banauzu, ez nazazu hartu nirekin jolasteko. Ikusi alduzu noizbait itsas izar bat? Nun? Kaixo, izurdea naiz. Itsasoan bizi naiz, eta hala ere, ez naiz arraina, ugaztuna baizik. Hau da, ez nintzen arrautza batetik atera. Amaren sabelean hasi nintzen, jaio aurretik. Nire familia oso handia da. Ni itsasoan bizi naiz, baina baditut senide asko, ibaietan bizi direnak. Horrela, mundu osoan zehar aurki gaitzakezu. Baina gutako gehienek ur epelak eta ingurune tropikalak nahiago ditugu. Naiz eta badiren batzuk ur hotzetan bizi direnak. Arrainak eta txipiroiak jaten ditut. Horregatik, hortz nahiko handiak eta zorrotzak ditut. Arrainak harrapatzeko, abiadura azkarra hartu dezaket. Nire gorputza ere, uran igeri egiteko egokitua dago. Nire azala leuna eta irristakorra da. Arnas egiteko, zulo borobil bat dut buruaren goiko aldean. Itsaso azpian beste animalia aurkitzeko, txistuak eta karraskak erabiltzen ditut. Soinua itsasotik zabaldu egiten da eta horrela
animalia baten kontra jotzerakoan, bere oihartzuna nire belarrietara ailegatzen da. Hala, jakin dezaket nun dagoen nire familia eta lagunak. Baita harrapatu nahi ditudan arrainak ere. Beno, arrantzara noa orain. Gose naiz eta. Agur! Ikusi duzu inoiz izurderik itsasoan? Badakizu ze beste animaliek dute zulo bat buruan arnas hartzeko? Kaixo, itsas zaldia naiz. Arrain txikia naiz. Eta arraina banaiz ere, nire itxura nahiko berezia da. Zein beste animaliaren antza daukat? Bai, noski, zaldiena. Horregatik, gizakiek izen hori eman zidaten. Itsaszaldia. Mutur luzea dut, eta bi begi txiki. Igeri egiteko bizkarrean ditudan hegats txiki batzuk erabiltzen ditut. Isatza luzea dut. Espiralean kiribiltzen dena. Isatzari esker, ur azpian dauden landarei heldu naiteke. Gure tamaina aldatu egiten da espeziearen arabera. Aurkitu den itsas zaldi txikiena 14 milimetroko luzeera du. Hau da, ilar bat baino txikiagoa. Aurkitu den handiena berriz, 29 zentimetroko luzeera du. Hau da, meloi bat bezalakoa. Gutako bakoitzak milaka kume txikiak izan ditzake bizitzan zehar. Baina horietako gutxi batzuk heltzen dira helduak izatera. Arra da, arrautzak zaintzen dituena poltsatxo batean. Itsaszaldikumeak bihurtu arte. Munduko ur, epel eta bero gehienetan bizi gara. Eta ugariak bagara ere, hainbat tokitan arriskuan gaude. Gure ingurunea egoeran txarrean baitago. Gutako batzuk azal arizpiak garatzeko gai gara. Edo kolorea aldatzeko ere. Inguruneko algien artean nahasteko. Hori da gure kamuflaje estrategia. Beno ba, igeri egitera noa orain. Agur! Badira beste itsas animaliak ugaztunen izenak dituztenak bere baitan. Ezagutzen duzu hoietako bat? Itsasotxoa adibidez. Eta ezagutzen duzu itsaszaldi txikiena bezain txikia den animaliarik? Kaixo, marmoka naiz? Itsas animalia naiz. Kanpai itxurako gorputz bat daukat. Eta handik, garro luze eta mugikorrak ateratzen zaizkit.
nire gorputza batez ere urez osatuta dago. Horregatik naiz gelatina bezain biguina. Tximeleta bezala, eraldaketa zoragarri bat izan nuen, marmoka bihurtu aurretik. Hasieran, arrautza txiki bat baino ez nintzen. Eta oskolatik atera ondoren, larba bihurtu nintzen. Azkenik, marmoka eder bat bilakatu nintzen. Marmoka gehienak itsasoan bizi gara. Baina espezie gutxi batzuk ur gezatan bizi dira. Ur hotzetan zein beroetan bizi gara, baina ez Antartikan. Gure gorputza izoztu egingo litzatekelako. Ni gaineko uretan bizi naiz, kostaldetik hurbil. Baina baditut aireak oso sakon bizi direnak. Argia ozta iristen den ur ilunetan. Marmoka batzuek distira egiten dute itsasoaren azpian. Zoragarria ez da? Urpean mugitzeko, gorputzean dudan utxune txiki bat uraz betetzen dut. Eta ur hori azkar askatzerakoan aurrera egiten dut. Planktona, arrainen arrautzak eta batzuetan arrain txikiak jaten ditut. Marmokak pozointsuak gara. Hau da, gizakiek ikutzen gaituztenean, berehala gorritzen zaie azala, da azkura ematen die. Batzuk, azkura pixka bat, baina ez dugu ematen. Baina beste batzuk, oso arriskutsuak dira, eta min handia egin dezakete. Beraz, hondartzan zaudenean, marmoka bat ikusterakoan, adi ibili eta inoiz ere ez ikutu. Beno ba, banoa, agur. Bazenekien marmoka batzuek distira egiten dutela. Eta ziztatu aldizu inoiz marmoka bat. Hurrengora arte, agur.